bai, bai, ikusten dut klase politiko bat behar dala, atzo justu bilera bat, bilera ez, el itzaldi bat euki gendun hemen batzokin, eta pixka teknokraziataz, eta hitz egiten zon, ez? Eta nik usten dut, ez dala, elitzekela, elokela funtzionauko gizarte batek teknokrata utxekin. Nik uste gizarte klase politiko bat behar dala, preparauta dauna, badakit gaur egun ez daula konfiantza asko politikongan, baina bueno, danetik dau etxe guztietan bezala, ez? Nik usten dut konfiantza uki behar dala, eta zuk botoa jartzen dezun pertsona horrengan konfiantza uki behar dezula. Nik sinisten dut bai.